www.radiogoccia.info. Epaiketa politiko berri bati ekingo zaio Audientzia Nazionalean. Hainbeste herritar eta hainbestetan burlata herria zigortu, markatu eta baldintzatu duen epaitegi arrotz horretan. Iñigo eta Jotas oso pertsona ezagun eta konprometituak izan dira beti herri honetan. Eta inplikazio politiko horregatik jazarpena jasan izan dute gaztetatik. Eta horregatik ere izan ziren 2007an beste gazte batzuekin batera atxilotuak eta bortizki torturatuak. Zoritxarrez, errealitate horretatik urrun bizi izan gara historikoki euskaldunak. Asko eta asko dira goizeko ordu txikitan euren bizitokietatik bahituak, bostegunez biziki torturatuak eta bertan lortutako testigantzak oinarri hartuta urruti espetxeratuak izan diren burlatarrak, IESaren bideilun eta gogorari ekin behar izanez diotenean. Proiektu politiko guztiak defendagarriak izango diren egoera da ezinbestean lortu behar dena, eta gatazkaren ondorioi heldu betikotzeko arriskua ekiditeko. Epaiketa politikoak eten, Jotas eta Gulina askatu! Jotas, Gulina, askatu!